Martion! Hori da. Hau edia zuen ardoak. Bai, gogoratzen zela zelan deitzen zen nire anaia? Jon, Begira, Jon. Tani? Marta. Martion. Ara! Hori da. Orduan, zuen ardoan izenak, zu eta zure anaiaren izenarekin dator. Hori da, hori da. Martion. Eta zein jarri dio izen hau? Amak. Beira. Amak apurtu zuen hori imperio hori Pavoni, baina begira, ama hemen dago, Demetria deitzen zen, Demetria, eta orduan honek Deme de Martion deitzen da, bere ohorean. Ja, ez da, familia guztia zaudete. Hori da. Hau nire alaba da, nire alaba jaio zenean. Ai, ama. Bai, Baina. Osataka, ardo bat berentzako egin da baita ere? bai, iloba. Ibai baita ere. Orduan, pertsonalizatuak nahi dunantzat. Bai, egiten ditugu eskontzetarako, jaunantzetarako, bataioetarako. Jakiteko txikitatik diala, La Pueblakoak, A muerte. txikitatik ardotan. Hori da, Arpeia, hori da. oso ondo. Oizu, eta hemen bat buelta eman da ikusten, zati dugu, hemen buelta eman da? Ba, hori izan zen ere eskontzako gotila. Eta zati du buelta eman da, ba? Ba, dibortziatu nintzenez, ez gustatzen eta buelta ematen diot. Osa, dibortziatu gintzinan, Bai. eta esan zenun. Ja, Ja, esta. Bai. Bueno, eta hemen pasatzen zuzuk denbora edo? Ez, ni berez zitzailea naiz, zinegotzia ere, Jesus. eta oraintxe bertan ba, hobi berri batzuekin hasi naiz, eta nahi duzu ikusi? Claro, Venga, no, ba. Marta, claro. Ba. Ze otea. Marta ezaututa. Marta, baina zer da? Ba, akordeoia, soinua, ikasi dut orain jotzen, el vino que vende Asunción. Zein da Asunción? Asunción deitzen da bestia. Hartu partitura eta joko dizute orain. Hau, amen, a ber. Bai, baina aterako gara kanpora igual, hobeto. Bai. Ai, kontuz, baina... Ai, oi, ama! Ai, barkau! Esperan ezingo du, jo! Barkau, Marta. A ber, hemen. Hori da. A ber, nola da? Eta, Marta, letra nola da? El vino que vende Asunción no es blanco ni es tinto ni tiene color. Baina nik gauza badakat, Marta. A ber. Asunción A esan ber. berrian, Bai. zeatik ez deu kantatzen. El vino que vende Martín. Oso ona. Oso ona. Es que pentsatziak zeiteun, eh? Venga, va, El vino que vende Martín, si es blanco, si es tinto y tiene color. El vino que vende Martín es blanco, es tinto y tiene color.